eren torriak, eta honek azkenean hasi ziren preparatzen borroka batakin besteekin. Kontrol eren territoriozuei, ia ezingoen gehiago kendu, bezalako zein gobitutxuan. Eta azkenean erreia parte hartukoan, orduan horretarak etorri zen herrira. Herrixan zituen eren palazioak eta Bergara fortifiko. Etxe torre honek, honen dana da, denako jauntxuek, hortik etorri eta berein. Bergara herriba baino gizu hiru herri ziren esate baterako. Zauan oso, niretzako oso markentu zauan, zezona ziren oso euskaldunak, hasi Zubitzatik eta Zagoetz eta Madura eta alde hori oso ziero euskalduna, ziero. Beste zauan, beste frontera moduko bazan, gaina arakuteko gai joate ginean, bakarrik sekula, ez ginen, joan bialetik, Altzoso aldea bateko betik, padreria joan bialetik. Beste herria bezala, Ego kalia, izate ginen kalia ziren, Birikutzia, Barrenkale, Prasia eta inguru hori, Niretzako hiru herri bezala ziren oso. Eta gainera, alde batetik bestera moteko, piskat joan biezinean, horren motibua donatok igual kontoko gu baino beto trenbideak etorritxako jendia gelditu zen horre dinuan erderazko San Antonio eta Zubitzatik mastarraka bukatzen dut bitxik zoaldeaketara hori izan ziero euskalduna ezberdin esan basarriko esan ero kaleko izan nire betzako fastiniko, ez dugu jolazien etxeko eta danerako, porque oso gutxi eztu izatzen joan, oso gutxi. Azaleko lauetako kalian ginen, así que atzale guztien pelota. Esan besterik eitxeik, libre garen. Bueno, basarra esan da behintzaten nahi tokokate eskola gute ginen, ez da baina askotan etxeko lanak lehena bizet esan eskolia baina. Gu biso bateak bitxeko da, horrega egute ziren da nire biltzen itzan ez du gero. Behatzietatik amabixak arte, amaiketerriak arte. Bixen-bixardian errekregu da. Errekreguan bitxardian kantuan inbia sartzerako, estatzerako da. Atzaldian errezei zua, ez da izeoz zua, Flores de Mayo, Sala, ez da izezala. Atzaleko lauterrietan kadea. Matematikak ez asko, historizi asko, historia Espainia. Euskal Herriko historizari zeuenik ez da itxatu, ez? Eusoko Andra baten Baldomera. Eusoko Andra bat. Neskamentiko mordo batek ginen? Sei urte arte batek ginen monje gana, ez da ezer preeskola zana, ero? Gure gazte denporia, gume denporia eta gazte denporia da geru hobe, egon gaitzuk, masakaos. Hori, nik uste guen, kontatzea arte, neixuak haikitza patia bende. Fíjate todo lo que te digo. No puedo soportar. Oye, nosotros nos han amargado la vida y nos han... Gure gazte denporia eta. Y política aparte la data, Gure alzibizeko politiko egin, gure gurasua. Eta ni benak partio politiko eta inoka efekietan. Baina gure denporia ditadura horrek, ditadura hori jatorran, aparte de política, si quieres, gero el clero arrasa. Da, horrekin automáticamente gurasuak, dictadores igual que el clero y demás. Eta guri, eta erromexia, azabizik joten erromexia, eta bi fraila antazekuak, uniformiagi erromexia. Ardi galdu batu zate! Aita Garmendia, eta gizu akortzen da. Hora, ardi galdu batu zate, eta isildu zehitu bat da egiti da, trasplugatu eta etxea da. Leko gonet, Bergara, erromixia, izan zuan... Pila ba. Hori izan zuan... Bergara, erromixia hona. Erromixia honak eta hori izan zuan Bergara oso herri nola guztia da. Hor, kontatzen zan, bizimodu sozial guztia bergako erromixia da, Neureko Bikrosetan, Bikrosetan. Toki alaixan, gautuzan erromixia, eta gerra horretek. Baina basarriko bakarrik gautuzan, kaleko erritzen. Eta patxardareko batzu, destaka batzu, eguakutizien kalea.
Erromisi izaten zuen, gabeko 10-etatik 12-ak. Ordu hortan, kale barruan. Neureak orduan 10-etatik 12-ak. Eta antxe itxezien, aizkira, nobixoak eta normalian antxe itxezien. Orduan, nobixiak 8-etako etxera, Txeko egin. Sortean, Beti. Y eso de echar un polvo, oye, eso de echar un polvo para las amigas y tal, pensable. Ni eso de eso, Andrea son Virgen y Martín. Orduan dana. Orduan se dan, Creas tú, zelako, zegoen dictaduría. Testilla. Testigo, le quedo siderurgia, esto, Unión Cerrajera. Eta Testilla, sobre todo, empezamos a marchar. Amabi, enpresa, Testilla, Amabi. Eta gente asko etortzen orduan kanpotik. Batez behan zuelatik. Asko txikita, alaba zeuzkenak, maminitza osoak. Hiru alaba eta erresan danik zeuan emizten dut. Eta gara, Testilla danea. Testilla, zer gazan... Batalez. Danek itxeta. Kabeza partidu polizia esatzen burua. Onbe bada, onbe bai. Gero beste batzu sortu dien, beste... Taila txikiz eta mordua da, bergan. Hemengo Testilla gero izan ziren enpresak, garaia hartarako oso modernoak eta oso ona, makinizia suizuak oso ona, baina etxuen duki sekula bizino bat etxeko konstruktuan bezala gana. Bapitzak ebilizio estan oso behan aldetik. Inbersinio gutxikasia... Bapitza behan inbersinioak etxen, eren hartien sekula ez alkarretxeko asmurik ez. Launak kompetidoriak, baina gero saltzeko orduan eta eren hartien ez zuen sekula alkartu eta ez bakarrik ez alkartu. Faen, bate bestiei informazioa emon beharrean, visión de negocio cero. El azul de Vergara. El azul de Vergara, gente asko esaten dago, udaratxe dela. Kare gutxi daukala Bergako udara. Baina ez dut hori gutxatzen. Baina txaketi ere ederra itxizan. Baina gero taberna morua. Orduan bebai, Orain beste, Izen Bergara, bai. Ionekan, edo tabernak izango dien. Ez teki dagoen paten batek. Lengo tabernak. Infernukoa? Infernukoa edo, baina, hori pixkat aldatuta, baina behar. Baina, fonde martxa. Infernukoa. Infernukoa izan zela egin. Beste hori zerukua. Zerukua, beste. Zerukua. Taberna zerukua eta infernukoa. Zeintak, oingoa bian asko. Orduan denda pilo bat. Ate bat betxian. Oina itxi. Geritzen da, aspaldiko denda txikitxo bat geritzen da hori, zapatariko da. Edifizioak asko, konpontzen dago entzeka bat, diru falti egoal, baina hor da, San Pedro Belizia. Bueno, Vergara esan garrantzitsua edo, de los tiempos de los caballeritos de Azkoitia. Unek, Vergara neusan, universidad, ¿cómo se llama eso? Era el seminario de Vergara, fundado por unek izkutiko eta la ilustración. Eta horrek desarrollan duiek izaban, da hacían experimentos y colegios, y Vergara izan importantia desde entonces. Komentua da, mojen batzun komentua da ikale, oso kale politza da. Pintore guztiak garaxe bat distintatzera. Asko gorra, Sánchez Tokak, Limón... San Martin santua, Vergaratara santua dago. San Martin honek ez dakiz ezin zan, San Martin. Esan duzu unia borrokia, ez da Vergaran gertuan dauena, baina hortxe gabeitaten hau zan borrokia behazein dudekin. Behazein darra esan da erena da. San Martin hori esala Vergarako esala behazein duda. Nungua da, badakixe arantzazuko da, baina ez da bezaten. Izaten bade dela hemengua behazein dugu kasarretin dut dielako, así que esaten dabe San Martin de la Extensión. Punto. Guk harremanik, nire boran, harremanik gaudin euki izan izan zen Montrobekin. Montrobetarrak. Bai, Vergaratik. Montrobeti Vergara. Hortik urtentzia, joa. Erape bai ez. Vergara etorri ziren Montrobetarrak eskontzera, mutil mordo bat, Vergaratik. Bai, pilo bat. Aunque bai esateko kanpokoak esateko eskuek Euskal da harra joten bezala, Vergarakuak esaten zuen. Gainetik edo esaten zuen Vergarakuak esaten zuen. Ez hori izaten dozte pixka bat, harra joten. Baina hori horra du.
Guk gola esateko, da Frantziarak bergarakuak. Frantziak bergarakuak, gu bergarrak, bergarakuak, bergarakuak.